bere biziko espio... Arratsaldeko 8:10, New York. Bai politakero, biontzako alkandola hawaiarrak. Bai, politak dira, txikiak. Eta orain nire partez, tori lastana. Ara, possession! Honenetan onera da, eta dendako azkena da. Ea, jarriko dizut. Hank, nora zoaz baina? Benetako maitasuna aurkitu behar dut. Lurriñikara. Arratsaldeko ordubiak, Beverly Hillseko institutua. Mutiko uniformedunek zerbait berezia dute. Bai, debekatuta egon behar luke hain ederra izatea. Ea ba, neskak, hemen dituzue eskatutako bite izoztu eta kaloriarik gabeko txokolate izoztua. Mila esker, David. Aizu, David, baldaukazu planik datorren larun bat gauerako. David, barkatuko aldiguzu, nesken kontuak. Jakina, bai, lasai. Sadie Hawkinsen dantzaldira zurekin joateko eskatu nahi zenion, ezta? Hori daba kontua Sadie Hawkinsen dantzaldian, Ales. Neska konbidatu behar du mutila. Bai, baina ez duzu pentsatu agian, neska honek ere mutil hori gonbidatu nahi duela? Tira, neskak, mutilek ez dute inbeste arreta merezi. Batez ere honek, argi baitago nigan dagoela interesaturik. Zer? Barkatu, zer diozu? Egin dezagun itun bat, gutako inork ez du David dantzaldira gonbidatuko. Lagun minak gara gauza guztien gainetik, ez gara mutilengatik borrokatuko. Harrigarria. Ondo erraza izan da. Ekin gualdiogu lanari, neskak. Zurekin dena da landalan beti, Jerry. Badakizu zer behar duzun? Norbaitekin irtetea? Ez daukat horretarako astirik, eta zuek ere ez. Fenomeno bitxi bat gertatzen ari da New Yorken. Gizonak bapatean euren emazte eta neskalagunak uzten hasi dira. Mutilak arraroak dira gero. David izan ezik. Bera ezin hobea da. Batez ere larun bateko dantzaldira joateko? Andereñoak mesedez gatozen arira. Gizonek oso modu bitxian alde egiten dute. Jantzita dauden bezala joaten dira eta gero ez dago haien berririk gehiago. Hori bitxia da. Oso bitxia bai, ona zuen egitekoan lagunduko dizueten gailuak. Hemen dituzue taula aerola baingarriak. Gerriko luzagarriak. Erloju eskanerrak, dundun bota itxasgarriak, eta makilatzeko tresna jokoak. Izan nahi duzuen itxura programatu eta berehala gauzatuko da automatikoki. Programa? Telebistarako prestatu behar dugu? Aurkizazue gizonak non dauden eta zergatik desagertu diren. Hemen duzue emaztea atxekabetu baten helbidea. Benetan ez duzu etorri nahi? Emakume bakar asko dago orain aietako batekin irteteko. Sorte hon, andereñoak. Arratsaldeko 3:00, New York. Urte hurrena ospatzen ari zineten eta senarrak besterik gabe aldegin zuen? Ezin dut ulertu. Hank eta biok oso bikote zoriontsuak ginen. Ez genuen inoiz ezertxogatik ere ez da baitatzen. Horixe zen nire Hank. Ros, etxea erakatzen utziko diguzu? Bai, noski aurrera. Lanpara honen atzean begiratuko dut. Aizu, David, Ales naiz, agurtzeko baino ez da. Eta galdetzeko Sadie Hawkinsen dantzaldira etorriko zaren nirekin. Tira, deitu idazu, agur. Ez, hemen ez dago ezer. Ezer aurkitu duzu? Zer da hau? Hanken kolonia biltzeko erabili nuen opari papera. Zergatik ezoten nituen golf makillak erosi. Zer ba? Lurrin pixka bat botanian eta berehala aldegin zuen. Benetako maitasuna aurkitu behar zuela edo esan zuen. Interesgarria, non erosi zenuen? Ekialdeko tenda txiki batean. Possession. Natalie Valentainen eskutik baino ez. Sekulako txikara eragiten dit horrek.
Bai, iragarki merke eta iruzurtia da. Baina oso eragingarria. Astebetean 1000 botila saldu ditut. Natalie Valentine genio bat da marketing kontuetan. Hau panat, botila bat erosiko dut. Barkatu, agortu egin zaizkigu. San Valentin eguna dela eta apalak ustu dizkigute. Eta horko botila hori zer? Itzuli egin dute. Berdin digu zorrotadatxoa falta badu. Entzun, mesede bat egingo dizuet. Gaztegiak zarete eta bihotzak austeko, lurrina porrotu hutsa da. Porrota, 1000 botila saldu dituzu, baina... Eta orain 1000 bezero atxekabetu ditut. Ni neu barne. Bai, botila bat eman nion neure senargaiari, eta desagertu egin zen, sinetxi dazue, hobeduzue ez zartu. Dirudienez lurrin horrek gizonak usatu egiten ditu. Ondo dago hori jakitea. Kendu gauz hori nire ondotik. Bestela ez dut dantzaldirako lagunik aurkituko. Egilea aurkitu behar dugu. Barrakodea dago botilaren atzealdean. Erloju eskanerra erabiliko dut egilea bilatzeko. Nik gizon usatzaile honen tanta batzuk bidaliko dizkiot Jerryri aztertzeko. Ederkin eskak, ni orain txenator. Makillajea errepasatu behar dut eta. David, dantzaldira etorri nahi duzu nirekin musuak, Clover. Zer, arrastorik bai? Parisera joan beharko dugu neskak. Arratsaldeko 6 laurden gutxi. Possession lurrinaren banaketa zentroa. Baina zer da usain hori? Hortik behetik dator. Eta zer da hau? Kirasdunen batzar nagusia? Hautsi sudurrari neskak, barrura goaz eta. Nire benetako maiteak ez du bisitaririk onartzen. Zu Rosen zela! Bonjour, monsieur. Kolonia gozoa. Botilarik eskura dezakegu hemen? Hemen emakumerik ez, nire benetako maitea izan ezik. Utzi hau nire kontu. Benetako maitea baino ezin sar daiteke hemen. Tira, ze gertatu da? Adats kolpea eta irribarria ondo irteten da beti. Hau sekulako kasurik bitxiena da. Neurri latzak hartu beharko ditugu oraingoan. Aizu, Sam, uste dut hau latzegia dela. Tira, Ales, zaila zaitez gizona izaten. Mil esker mutilok. Nahiko ondo egiten ari gara, lagunik lortu ezean geure buruarekin joan gaitezke dantzaldira. Botiletatik upeletara, merkatua zabaltzen ari dira gero. Oh, aizue, euriari du hemen barruan, tanta bat erori zait. Ai? Ez da euria, Ales, kolonia baino. Zerbait ez da bilondo hemen. Zergatik botatzen dute kolonia? Ez dakit, baina esan behartzaki gehiagitxo dela. Neskak? Mutilok? Begira horri? Begi zorrotza, Ales. Ea laborategi horretan zerbait aurkitzen dugun. Goazen bera aztertzera. Jabearen izerdi eragilea. Ez dut inoiz gauza arraroagorik ikusi. Jerriri deituko diot, honezkero eginda egongo da koloniaren analizia. Ondo da, Alesek eta biok izerdi eragilea aztertuko dugu. Bai bitxia. Ez du erantzuten. Berriro saiatuko naiz. Kaixo, David. Sam nauzu. Honezkero etzara lanean egongo, baina... Tira, gauza bat eskatu nahi dizut. Sadie Hawkinsen dantzaldira etortzeko nirekin. Deitu idazu. Eta? Tutik erez. Gauzarik bitxietan bitxiena da. Jerrirekin hitz egin duzu? Ez, ez zegoen bere lekuan. Bai jarraroa. Bo, agian norbaitekin irten da.
Gure benetako maitea. Horra, Natalie Valentine. Oh, ez. Otzika sartu zait berriro. Gure benetako maitea. Azkar, gugalantz datorreta. Gure benetako maitea. Gure benetako maitea. Gure benetako maitea. Gure benetako maitea. Hau txantxetakoa da, ez da? Ene, bada. Ez aldak itxarra dela azalarentzat makinako eguzkia hartzea. Ez da eguzkia hartzen ari, bere izerdia koloniari eransten baino. Beraz, horren izerdia da gizon hauek guztiak harrapaturik eta euskana? Sekulako genioa da, zera sekulako eroa esan nahi dut. Makurtu ni? Ze horresan duzu? Bazera, zeu zara nire benetako maitea. Miresleok, harrapa itzazue. Harin, taulara! Gelditu, Clover, gelditu! Huts egin dugu. Presta itzazue ontzira botatzeko. Aizu, lehenengo zergatik ez dugu hitz egiten. Zertaz hitz egin behar dugu, gorroto ditut zuek bezalakoak. Atzetik 100 mutil dituzten 16 urteko eskolako erreginak. Entzun, ez dira 100 dozenaka bakarrik, eta David salbuespena da, geugabiltza haren atzetik. Zuek ez bezala, nik nera bezaropen agarria izan nuen. Baina begira zer lortu duzun, ederra zara adimentsua, pixka bateroa, baina terapia on batekin hori sendatu egiten da. New York lehenengo urratsa baino ez da izan. Orain badakit nire koloniak eragina daukala. Munduko gizonezko guztiak lurrin estatuko ditut, eta inorken hau sekula berriz baztertuko ez ezetzik esango. Zuen eriotzaren ordua da, espioiak. Itoitzazue betiko! Ara, Jerry da salbaturik gaude. Benetako maitea aurkitu behar dut. Nire benetako maitea. Ez, bidali diogun lagina usaindu du antza. Ene, gureak egin du, Jerrik ere ezin badio aurre egin. Jaitsi kaiola, has dadila ikuskizuna. Zeure esanetara. Ez, Jerry, etzazu egin, ez dizut berriz esango emakume batekin irteteko. Baina hobezenuke kasu egingo bazenit. Zorte on, espioiak. Aizue, neskak ideiarik bai? Gailuak dauzkagu. Purperako arnaz gailurik edo ez baduzu, espioi esentzia izango gara. Egundoko ideia izan da hori, Sam. Bai, diba erotu batek ez daukaz ere ginik hiru espioi presturen aurka. Clover, horixe! Hori zer? Geure kolonia egingo dugu Nataliren lurrinari aurre egiteko.
Irekiko dugu lehioren bat, kiskali beharrean naiz. Baina, Clover, ez altzen hori kontua. Hartu botila bat eta guazen hegazkinera. Aizue, geldi hor! Geldi, ezin da hemendik igaro! Nire benetako maiteak. Ona gure lehen mireslea, gurekin eramango dugu. Agian, badakizu pilotatzen? Arratsaldeko 6ak, lainoen gainetik. Tira neskak, lehenengo Nataliren hegazkin banaz arduratuko gara. Eta gero Natali. Jauzgailurik gabe, ez da pentsatu ere. Pentsatu gabe da. Geldi edo lurrina estatu egingo zaituzte. Nire benetako maitea. Zein gozoak, baina ez zarete nire gogokoak. Nire benetako maitea, zure nahiak aginduak dira niretzat. Ederki, manikura azkarra egingo eta ez ditan bustitako kakaueteak ekarriko? Tira, neskak, amaitu da lehen fasea. Diba makurrarazteko ordua da. Hau ez da gure plana, ze gertatzen da? Gure lehenengo zita da hau. Pentsatu dut afaldu ondoren, zinemara joan Entzun, neskatoiek gainetik entzen baldin bat izkidazu. Ahaztu lehenengo zita, zuzenean zurekin ezkonduko naiz. Baneken nik Jerrik sekulako bihotza zuela. Emakumentzako astirik ez daukan gizona izateko, oraingoan ondo heldu dio. Barkatu, Jerry, baina zeure onerako da. Ia gureak egin du. Onartu behar dugu Jerrik badakiela emakume bat zaintzen. Nork esango zuen horrelakorik? Zer egin behar dugu orain? Azkarrago! Ez dago maitasuna askartzerik, baina zugatik edo zer. Makillaje lan azkarra egin behar dugu orain. Azkenean, ona benetan dabilen estalkia. Hau xaboiz zoragarria, pixka batek minaria egiten du. Egizu zerbait! Kontrola galdu dutela bat bihotza, batez ere zuri zor dizudan maitasun handian. Hau, buruko min ikaragarria. Lastana. Sentitzen dut, Andrea, baina harreman hau amaitu behar dugu. Nahiago dut bakarrik egaldatu. Biba! Ona gure Jerry berriro. Oh, nik maitasuna sentitu nahi nuen. Zoriontsuak zuek nahi beste mutiko maitale izan da. Ez da zori kontua soilik. Adatz kolpea eta irribarrea da. Ez dago muzinekingo dion mutilik. Zergatik ez dut horretan pentsatu. Mila esker ni salbatzeagatik espioiak. Ez da izerdiagatik. Ez aipatu izerdirik berriro. Goizeko 10, Beverly Hillseko institutua. Tira, neskadak zera, egitekoa amaitu dugu, baina gauza bat aitortu behar dizuet. Baita nik ere. Eta nik. Nire dantzaldira konbidatu dut. Aiene, hau izugarria da, ze lagun klase gara baina gu. Bereko xamarrak diren hoietakoak.
Ez dezagun geure burua gehiago estutu. Bera sekulako mutila da. Aizue, zergatik ez diogu eskatzen hirurokin etortzeko? Ideia bikaina! Guazen galdatzera! Aizu, David, pentsatu dugu agian ez duzula oraindik Sadie Hawkinsen dantzaldira joateko lagunik? Barkatu baina, Mandik eskatu zidan eren egun. Mandik! Gure izerdiko lurrinak konponduko luke ba hori. Ez du merezi. Egia. Alferrik izango da. Marka guztiak hausteko moduko mutila data. Tira, araz hori konponduta. Baina beste bat dugu konpontzeko. Nor gonbidatu behar dugu dantzaldira hain denbora laburrean. Tira, Jerry, ederki pasako duzuka. Barkatu andereñoak, baina institutuko dantzaldira joatea ez dago nire agendan. Barkatu, Jerry, baina hau zeure onerako da. Naiz, agurtzeko baino ez da. Eta galdetzeko Sadie Hawkinsen dantzaldira etorriko zaren nirekin. Tira, deitu idazu agur. Ez, hemen ez dago ezer. Ezer aurkitu duzu? Zer da hau? Hanken kolonia biltzeko erabili nuen opari papera. Zergatik ezoten nituen golf makillak erosi. Zer ba? Lurrin pixka bat botanian eta bere alde egin zuen. Benetako maitasuna aurkitu behar zuela edo esan zuen. Interesgarria, non erosi zenuen? Ekialdeko tenda txiki batean. Possession. Natalie Valentainen eskutik baino ez. Sekulako txikara eragiten dit horrek. Bai, iragarki merke eta iruzurtia da. Baina oso eragingarria. Astebetean 1000 botila saldu ditut. Natalie Valentine genio bat da marketing kontuetan. Hau panat, botila bat erosiko dut. Barkatu, agortu egin zaizkigu. San Valentin eguna dela eta apalak ustu dizkigute. Eta horko botila hori zer? Itzuli egin dute. Berdin digu zorrotadatxoa falta badu. Entzun, mesede bat egingo dizuet. Gaztegiak zarete eta bihotzak hausteko, lurrina porrotu hutsa da. Porrota? 1000 botila saldu dituzu, baina... Eta orain 1000 bezero atxekabetu ditut. Ni neu barne. Wow! Bai, botila bat eman nion neure senargaiari. Eta desagertu egin zen, sinetxi dazue, hobeduzue ez zartu. Dirudienez lurrin horrek gizonak usatu egiten ditu. Ondo dago hori jakitea. Adats kolpea eta irribarria ondo irteten da beti. Hau sekulako kasurik bitxiena da. Neurri latzak hartu beharko ditugu oraingoan. Aizu, Sam, uste dut hau latzegia dela. Tira, Ales, zaila zaitez gizona izaten. Mil esker mutilok. Nahiko ondo egiten ari gara, lagunik lortu ezean geure buruarekin joan gaitezke dantzaldira. Botiletatik upeletara, merkatua zabaltzen ari dira gero. Aizue, euriari du hemen barruan, tanta bat erori zait. Ai? Ez da euria, Ales, kolonia baino. Zerbait ez da bilondo hemen. Zergatik botatzen dute kolonia? Ez dakit, baina esan behartzaki gehiagitxo dela. Neskak? Mutilok? Begira horri? Begi zorrotza, Ales. Ea laborategi horretan zerbait aurkitzen dugun. Goazen bera aztertzera. Jabearen izerdi eragilea. Ez dut inoiz gauza arraroagorik ikusi. Jerriri deituko diot, honezkero eginda egongo da koloniaren analizia. Ondo da, Alesek eta biok izerdi eragilea aztertuko dugu. Bai bitxia. Ez du erantzuten. Berriro saiatuko naiz. Kaixo, David. Sam nauzu. Honezkero etzara lanean egongo, baina... Tira, gauza bat eskatu nahi dizut. Sadie Hawkinsen dantzaldira etortzeko nirekin. Deitu idazu. Eta? Tutik erez. Gauzarik bitxietan bitxiena da. Jerrirekin hitz egin duzu? Ez, ez zegoen bere lekuan. Bai, arraro. Bere biziko espio...
Arratsaldeko 8:10, New York. Bai politakero, biontzako alkandola hawaiarrak. Bai, politak dira, txikiak. Eta orain nire partez, tori lastana. Ara, Possession! Honenetan onena da, eta dendako azkena da. Ea, jarriko dizut. Hank, nora zoaz baina? Benetako maitasuna aurkitu behar dut. Lurriñikara. Arratsaldeko ordu biak, Beverly Hillseko institutua. Mutiko uniformedunek zerbait berezia dute. Bai, debekatuta egon behar luke hain ederra izatea. Ea ba, neskak, hemen dituzue eskatutako bite izoztu eta kaloriarik gabeko txokolate izoztua. Mila esker, David. Aizu, David, baldaukazu planik datorren larun bat gauerako. David, barkatuko aldiguzu, nesken kontuak. Jakina, bai, lasai. Sadie Hawkinsen dantzaldira zurekin joateko eskatu nahi zenion, ezta? Hori daba kontua Sadie Hawkinsen dantzaldian, Ales. Neska konbidatu behar du mutila. Bai, baina ez duzu pentsatu agian, neska honek ere mutil hori gonbidatu nahi duela? Tira, neskak, mutilek ez dute hainbeste arreta merezi. Batez ere honek, argi baitago nigan dagoela interesaturik. Zer? Barkatu, zer diozu? Egin dezagun itun bat. Gutako inork ez du David dantzaldira gonbidatuko. Lagun minak gara gauza guztien gainetik. Ez gara mutilengatik borrokatuko. Kendu gauza hori nire ondotik. Bestela ez dut dantzaldirako lagunik aurkituko. Egilea aurkitu behar dugu. Barrakodea dago botilaren atzealdean. Erloju eskanerra erabiliko dut egilea bilatzeko. Nik gizon usatzaile honen tanta batzuk bidaleko dizkiot Jerryri aztertzeko. Ederkin eskak, ni oraintxe nator. Makillajea errepasatu behar dut eta. David, dantzalira etorri nahi duzu nirekin musuak, Clover. Zer, arrastorik bai? Parisera joan beharko dugu, neskak. Arratsaldeko 6:10, Possession lurrinaren banaketa zentroa. Baina zer da usain hori? Hortik behetik dator. Eta zer da hau? Kirasdunen batzar nagusia? Hautsi sudurrari, neskak, barrura goaz eta. Nire benetako maiteak ez du bisitaririk onartzen. Zu Rosen zela! Bonjour, monsieur. Kolonia gozoa. Botilarik eskura dezakegu hemen? Hemen emakumerik ez, nire benetako maitea izan ezik. Utzi hau nire kontu. Benetako maitea baino ezin sar daiteke hemen. Tira, ze gertatu da? Harrigarria. Ondo erraza izan da. Ekin gualdiogu lanari, neskak. Zurekin dena da landalan beti, Jerry. Badakizu zer behar duzun? Norbaitekin irtetea. Ez daukat horretarako astirik, eta zuek ere ez. Fenomeno bitxi bat gertatzen ari da New Yorken. Gizonak bapatean euren emazte eta neskalagunak uzten hasi dira. Mutilak erraroak dira gero. David izan ezik. Bera ezin hobea da. Batez ere larun bateko dantzaldira joateko? Andereñoak mesedez gatozen arira. Gizonek oso modu bitxian alde egiten dute. Jantzita dauden bezala joaten dira eta gero ez dago haien berririk gehiago. Hori bitxia da. Oso bitxia bai, ona zuen egitekoan lagunduko dizueten gailuak. Hemen dituzue taula aerola baingarriak. Gerriko luzagarriak.
erloju eskanerrak, dundun bota itxasgarriak, eta makilatzeko tresna jokoak. Izan nahi duzuen itxura programatu eta berehala gauzatuko da automatikoki. Programa? Telebistarako prestatu behar dugu? Aurkizazue gizonak non dauden eta zergatik desagertu diren. Hemen duzue emazte atxekabetu baten helbidea. Benetan ez duzu etorri nahi? Emakume bakar asko dago orain haietako batekin irteteko. Sorte hon, andereñoak. Arratsaldeko 3:00, New York. Urte hurrena ospatzen ari zineten eta senarrak besterik gabe aldegin zuen? Ezin dut ulertu. Hank eta biok oso bikote zoriontsuak ginen. Ez genuen inoiz ezertxogatik ere ez tabaidatzen. Horixe zen nire Hank. Ros, etxea erakatzen utziko diguzu? Bai, noski aurrera. Lanpara honen atzean begiratuko dut. Aizu, David, Alex